Basko egunkarian aurten ere ikastetari lehiaketa antolatu dute. Ikasle taldeek izena eman dezakete eta gainera aldizkari digital bat osatu. Tresna digitalen erabilpenari astindu ederra emateko aukera paregabea da eta gainera euren berriak eta iritzi artikuluak garatu ditzakete. Presta zaitezte Erain ikastetxeko DBH-ko bigarren mailako ikasleak animatu zaizkigulako eta gaur gurekin erreportari bilakatuko dira. Gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. Mikel, zuen ardura da egunkari digitala. Hau da, horren ardura duzue, baina zer egiten duzue eta zenbat denbora? Lehiaketa hilabete batekoa da eta orduan ba, albisteak egiten ditugu, bideoak montatzen ditugu, edo adibidez ere egiten ditugu iritzi artikuluak, erreportaiak ere. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media man beg to differ. Eta egunero interneten zenbat notizi edo artikulu erantzi behar izaten dituzue? Ba, normalean saiatzen gara denek artikulu bat edo albiste bat egitea egunero, baina badaude batzuetan ez dela posible ba, azterketak edo hori daukagulako. Baina normalean sei albiste egiten ditugu egun batean. Kontairazu pixka bat lana nola banatzen duzuen zuen artean. Denok egiten ditugu azken orduko albisteak, baina gero pertson bakoitzak bere zer egina duka. Ni aurkezle naiz, gainera albisteak egiten ditut, euskaldunek munduan sekzioaz arduratzen naiz. Nire lana elkarrizketak egitea da, baita ere azken orduko albisteak egiten ditut. Ni kaleko reportaria naiz eta albisteetan laguntzen dut. Ni liburua gomendatzen ditut eta elkarrizketak idazten ditut. Ni munduko albisteak eta azken orduko albisteak egiten ditut. Bilak montatzen ditut eta kirol albisteak egiten ditut. Nik plagioa debekatuta dagoela, lehiaketaren oinarrietan hori jartzen duelako. Ze iritzi duzu zuk horri buruz? Ba, ni hori oso ongi iruditzen zait debekatzea hori. Azken urtean, adibidez, jende batzuk egiten zuena, kortapega egiten zuten, eta orduan ez ziren kalifikatuak egon. Eta orain urte honetan jarri dute debekatuta dagoela ba, eta ezin leikela hori egin, ba, ezta? Orduan ondo iruditzen zaizue. Bai. Zuketzen nuen egin gorrelakorik, ez da? Ez. Guk egiten dugu, guk albisteak irakurtzen ditugu eta ideia importanteenak hartzen ditugu eta... Eta ondoren, denaz duk idazten duzue. Bai. Kontatu pixka bat, okerrez manago krisi garaiak kontutan eukit dituzue eta inkesta moduko bat antolatu duzue gai hori hartuta, ez da? Bai, hartu genuen gaia eta aprobetxatu genuen inkesta bat antolatzeko, ba, eta labretzara jitsi genuen merkatura, eta baur jendeari galdetu genuen ea nabarmentzen zen krisia edo ez. Albisteak interneten jarri baino lehen irakasleari bidaltzen diogu eta berak zuzentzen ditu ba, albisteak eta elkarrizketak eta gero berak igotzen ditu. Zuelana zein da berriak idaztea soilik edo iritzi artikuluak edo horren inguruko iritziak ere egiten dituzue? Bai, hombre, gure lana da bakarrik idaztea, baina beti zeiatzen gara ba, lektorea beti ondoriak ateratzea. Mila esker, Kristina, gure gonbitea kontatzea. Hey now, you're an all-star, if you came on, go play. Zuen berri izateko jendeak non begiratu behar du? Nik kazetariko webgunean. Eta irabazten baduzu ez, zein sari eramango duzu, ba? Ba, sari asko daude banatzeko, baina irabazleari ordenagailu portatil bat. Bakoitzarentzat, sei ordenagailu. Amaitzeko esan behar dizut, nik kazetari asko ezagutzen ditudala eta benetan lan ikaragarri ona egiten ari zaretela. Horrela jarraitu eta ea zortea duzuen ez da lehiaketan. Eskerrik asko, lan asko egiten ari gara eta espero dugu irabaztea. Bueno, ba, zorte hon, agur ondo izan. Agur! Agur. Hey now, you're a rockstar. Get the show on, get me.